Udalak esparru akordio baten bitartez kontratatuko du Iruñako kultur programazioari begirako agertoki eta karpa hornidura. Gertaera larriak dira eta erasotuek justizia merezi dute, baina ez da terrorismoa adierazi du Amnistia Internazionaleko zuzendaria Esteban Beltranek. Miguel Indurain Fundazioak iragarki berria atera du, zugan sinestea gure kirol gustokoena da goiburuarekin. Ekainaren 1 eta 2 eginen du elikagaien bankuak jakien bilketa handia. 253 saltokitan eginen dute elikagaien bilketa, 76 herrietan ezabatu dezagun gosea goiburuarekin. Alderdi Popularrek, Ciudadanosek eta PSOEk uko egin diote 78ko gertakariak argitzeko eskariari. Germán Rodríguez, Espainiako poliziak 1978ko San Ferminetan hil zuen iruindarraren heriotza argitzeko informazio publiko egiteari uko egin diote. Artzapezpikutzaren jabegokoa den etxe bizitza batean Esa herrian bizi den familia maiatzaren 29an etxetik joateko agindu dute. Hipotekek kalteturikoen plataformak elkartaratzea eginen du arratsaldeko 5etan Iruñako artzapezpikutzaren parean. Iruñako udalak esparru akordio baten bidez hautatuko ditu Iruñako kultur programazioari begira agertokiak eta karpak hornitzen dituzten enpresak, modu horretan kontratazioak azkarrago egiteko, eta modu eraginkorragoan. Iruñako udaleko tokiko gobernu batzarrak baldintza agiriak onetsi ditu eta horrekin batera hasiko dira esparru akordioa garatzen, Nafarroko kontratazio atarian argitaratu den prozedura irekiaren bitartez. Hori horrela udalak enpresa hornitzaileak hautatuko ditu. Esparru akordionen bidez, estaliko dira udalak kultura eta hezkuntzako alorraren bidez gauzatzen dituen kultur programazioen azpiegitura beharrak. Izan programazioiek udalarenak edo beste erakunde batzuekin elkarlanean egindakoak eta balioko du baitere beste udal alorretan gerta daitezken beharrak asetzeko. Behar horiek barne hartzen dituzte azpiegituren hornidura, garraioa, muntaia eta desmuntaia, eta 4 sortatan banatzen dira. Lehenengo sortak estalkiri gabeko agertokiak hartzen ditu barne, 2. agertoki estalkidurak, 3. aulkiak eta 4. karpak. Baldintza teknikoen agiriak sorta bakoitzaren ezaugarriak xehatzen ditu. Zerbitzuaren txostenean, jasotakoarekin bat, sorta bakoitzaren tarifak ezartzerako orduan, funtsezko 2 irizpide hartu dira kontuan. Aurretik egindako azpiegitura kontratazioetako esperientzia eta hornitzaileek beraiek emandako tarifak. Hori abioa puntua hartuta prezio batez bestekoak kalkulatu dira, kontratuaren zenbatekoa guztira 121.000 euro da, beza barne. Esparru akordioak urtebeteko indarraldia izango du. Hautaketa akordioa egin eta hortik aintzina eta urtebeteko luzapen bakarra izan ahalko du. Lizitazio honetan lehiatzeko interesa dutenek maiatzaren 22 baino lehen aurkeztu beharko dituzte eskaintzak. Azpiegitura beharra gertatzen den bakoitzean sorta bakoitzerako hautatu diren enpresei eskatuko zaie aurrekontua. Enpresek ezingo dituzte azpiegiturak eskaini lizitazioan aurkeztutako prezioen gainetik. Ezertan galarazi gabe prezioak baxuagoak izatea. Gertaerak larriak dira eta erasotuek justizia merezi dute, baina ez da terrorismoa adierazi du Amnistia Internazionaleko zuzendaria den Esteban Beltranek. Alsasuko 8 gazteen aurkako prozesuaren zilegitasuna auzitan jartzen duenez Amnistia Internazionaleko 2 ordezkari bidali zituen epaiketaren jarraipena egitera. Erakunde honen arabera epaiketan ez dira betetzen Nazio Batuen erakundeak edozein gertakari terrorismotzat hartzeko ezartzen dituen 3 baldintzak. Heriotza edo min fisiko larriak eragiteko nahi izatea, herritarrak ikaratzea, edo gobernu edo nazioarteko erakunde bat zerbait egitera behartzea.
Beltranek eldiario.es edabideari errandio 2016ko urriaren 16an Alsasuko Koxka tabernan gertatutakoak inoiz ez zirela jo behar terrorismozat. Amnistia Internazionalek dionez epaiketara behatzaile bezala joan dira prozesuan hainbat elementu kezkagarri nabaritu zituztelako. Auzipetutako 3 urte eta erdi daramate espetxean eta horrek ere arduratzen du erakundeko zuzendariari izan ere, prebentziozko espetxealdian ohiz kanpoko neurria izan beharko litzateke bere ustez. Horrez gain, Amnistia Internazionalek bere ardura erakutsi du Concepción Espejelek zuzendutako epaimaiak ez dituelako auziperatuen defentsak aurkeztutako froga eta testiguak onartu. Miguel Indurain Fundazioak iragarki berria aurkeztu du jarduera ildo nagusiak zabaltzeko helburuarekin. Bideoan ikus daiteke fundazioak egiten duen lana, eta berdintasuna, gizartaratzea, hobetzea eta alegina bezalako balioak hedatzen laguntzen duten erreferente eta eredu sozialak sortu nahi ditu, kirolarien ikusgaitasuna areagotuz, haien lorpenak betetzen laguntzearren. Helburu hoiek lortzeko Miguel Indurain Fundazioak ondorengo ibilbideak abian jarri ditu. Kirol egokitua, emakumea eta kirola, bertako kirola, goi mailako kirolarientzako laguntzak, prestakuntza eta talentu gazteak. Hoiek guztiak kirolaren gailurrentzat goiburupean biltzen dira. Iragarki berria Nafarroko Volkswagenen fabrikan aurkeztu da Miguel Indurain Fundazioaren babesletariko bat, eta bertan bildu dira Kultura, Kirola eta Gazteriako kontseilaria den Ana Herrera Miguel Indurain Fundazioaren ohorezko lehendakaria, Ruben Goñi Nafarroko Kirolaren eta Gazteriaren Institutoko zuzendari kudeatzailea eta Emilio Sáenz Volkswagenen Nafarroko lehendakaria. Sustapen bideoa Labrit Multimedia Produkzio etxeak egin du eta horren xedea da instituzioak lortu nahi dituen helburu berriak ezagutzera ematea. Zugan sinestea gure kirola gustokoena da, goiburuarekin. Bideoa formatu ezberdinetan argitaratu da, eta bertan Miguel Indurain Nafarroko kirolarien entrenamentu eta norgehiagoetara joaten da, haien bizimoduko alderdi ezberdinetan eta kirol ibilbidean laguntzeko asmoarekin. Munduko txirrindularitzarentzat mitoarekin batera historiaren protagonista lanetan honako hauek agertzen dira. Sergio Fernández atleta olimpikoa, Izaskun Osés atleta paralimpikoa, eskubaloiko nazioarteko jokalaria Antonio Bazan, nazioarteko judoka Jaione Kisoain eta gurpil aulkiko saskibaloiko jokalaria eta nazioarteko igerilaria Beatriz Zudaire. Ekainaren 1 eta 2 eginen du elikagaien bankuak jakien bilketa handia. 253 saltokitan eginen dute elikagaien bilketa, 76 herritan. Ezabatu dezagun gosea goiburuarekin ariko dira. Olioa, konserbak, pasta disolbatzen den kakaoa eta gailetak eskatzen dituzte. Bereziki, boluntarioak ere behar dituzte egun hoietarako. Beharrezkoa da oraindik elikagaiak biltzea gutxien duenari emateko. Hala baieztatu dute. Egun 28.000 familiari ematen dizkiete elikagaiak. Produktu freskoak eta konserban. Europatik diru laguntza ere bada horretarako. Izan ere, elikagaien bankuak bilketa erraldoiarekin lortzen duena persona hoiei banatzen zaienaren 15% baino ez da izaten. Gainerakoa, enpresek, entitatek eta voluntariek egiten duten donazioi esker lortzen da. 253 saltokitan eginen dute elikagaien bilketa 76 herritan. Ezabatu dezagun gosea goiburuarekin ariko dira. 208.015 personaren laguntza behar da elikagaien bilketa erraldoia egin alizateko, 900 falta dira oraindik. Banco de Alimentos Navarra.org webguneren bidez eman daiteke izena parte hartu alizateko. Gran Recogida Ban abilduagemail.com webguneren bidez edota
636-6 telefonoan ere. Egun horretaz gainera 3.000 voluntario aritzen dira hilero elikagaien bankoan voluntario bezala. Oraingo bilketa erraldoiaren ondoren, jaki guztiak kutxa desberdinetan banatzeko laguntzaileak ere badituzte da. Ikastetxe desberdinetako 400 gazte ariko dira. Eta ikasleak izan dira eraberean aurtengo kanpainaren izenburua eta kartela egin dutenak. Iruñako Arte Ederren Eskolako ikaslek osatu dute. Alderdi Popularrek, Ciudadanosek eta PSOEk uko egin diote 78ko gertakariak argitzeko eskariari. Germán Rodríguez, Espainiako poliziak 1978ko Sanferminetan hil zuen iruindarraren heriotza argitzeko informazio publiko egiteari uko egin diote. Kongresuak eztabaidatu duen proposamen bera kontrako botorik gabe onartu zuen Nafarroko parlamentuak joan den urtarrilaren 18an. Proposamena babestu zuten UPNek, PSNek, Geroa Baik, EH Bilduk, Ahal Duguk eta Ezkerrak. Abstenitu egintzen Alderdi Popularra. 78ko Sanferminak gogoan elkarteak salatu egin du Alderdi Popularrak, PSOEk eta Ciudadanosen jarrera. Gogorarazi duenez, duela 40 urte Kongresuko Barne Batzordeak aho batez onartu zuen Sanferminetako gertakariak eta haiei lotutako ardurak argitzea. Eskari horrek bete gabe jarraitzen duela nabarmendu du elkarteak. Etxerik gabe gera daiteke famili bat artzapezpikutzak hala nahi duelako. Esa herrian bizi dira Pilar, haren alaba eta haren biloba eta hilabetearen 29an etxetik joateko agindua jaso berri dute. Jabegoa artzapezpikutzak du eta jakinarazi die familiari ez duela etxe horretan bizitzerik nahi. 2014an iritsi zen familia Esako artzapezpikutzaren etxera. Herri horretako parrokoak eskaini zion Pilarren familiari etxe bizitza hori. Trukean inguruan zituen belardiak, olibondoak eta eliza bera mantentzen laguntzeko eskaintza egin zion. Hori guztia etzen inongo paperetan sinatu dena, hitzez adostu zela onartu du Pilarrek, orain arriskuan ikusten du bere familiaren etorkizuna. Artzapezpikutzak eman du bere azalpena, etxe bizitza horrek ez du bizigarritasun baimenik eta egokitzeak dirutza esigituko luke. Gaineratu dute, egindako eskaintza hura borondate onarekin egindako izan zela, beharren zegoen famili bati laguntzearren. Orain bizigarritasunik ez duela kontuan hartuta, zerbait gertatuko balitz artzapezpikutzaren ardura izanen litzatekela eta ezinezkoa da famili bat etxe bizitza horretan bizitzen jarraitzea nabarmendu dute. Artzapezpikutzak dio orain ez daudela prest etxe bizitza egokitzeko. Dena dela, joan den urteko ekainan familiari esan ziotena guztiz desberdina izan zen. Prest zeudela etxea konpondu eta ondoren alokairuan eskaintzeko famili berari. Baina bide honetan bi aldeen erlazioa okerrera joan da. Pilarren esanetan artzapezpikutzak ez zuen ongi hartu hipotekak kalteturikoen plataformarekin harremanetan jartzea. Arratsaldean egoera hau salatzeko eta elkartaratze eginen dute Iruñako artzapezpikutzaren parean arratsaldeko 5:00. Hipotekek kalteturikoen plataformako kidek deitu dute protesta egoera guztiz bidegabea delakoan. Zerua tarteka lainotsu egongo da, gauean baliteke euri txiki egitea, ipar haizea arratsaldean bizi ibiliko da, temperatura maximoak gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Ostegun goizean zerua lainotsu egongo da, eta baliteke euri egitea, arratsalde gau partean lainoak gutxitu egingo dira. Ipar haizea ibiliko da, zierzo bolada gogorrekin, temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira,
maximoak nahiko jaitsiko dira. Udalak esparru akordio baten bitartez kontratatuko du Iruñako kultur programazioari begirako agertoki eta karpa hornidura. Gertaera larriak dira eta erasotuek justizia merezi dute, baina ez da terrorismoa adierazi du Amnistia Internazionaleko zuzendaria Esteban Beltranek. Miguel Indurain Fundazioak iragarki berria atera du, zugan sinestea gure kirol gustokoena da goiburuarekin. Ekainaren 1 eta 2 eginen du elikagaien bankuak jakien bilketa handia. 253 saltokitan eginen dute elikagaien bilketa, 76 herrietan ezabatu dezagun gosea goiburuarekin. Alderdi Popularrek, Ciudadanosek eta PSOEk uko egin diote 78ko gertakariak argitzeko eskariari. Germán Rodríguez, Espainiako poliziak 1978ko San Ferminetan hil zuen iruindarraren heriotza argitzeko informazio publiko egiteari uko egin diote. Artzapezpikutzaren jabegokoa den etxe bizitza batean Esa herrian bizi den familia maiatzaren 29an etxetik joateko agindu dute. Hipotekek kalteturikoen plataformak elkartaratzea eginen du arratsaldeko 5etan Iruñako artzapezpikutzaren parean. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.